Kaixo eta Gabon futbolzale guztioi, Bilboko Samamez futbol zelaitik, 11. jardunaldiari bukaera emango dio Norrioka. Jokatuko dute gaur Atletikek eta Bartzelonak, partidu benetan interesgarria, kontutan izanik batez ere, azken partiduetan izandako emaitzak. Horrez gainera, gogoratu behar dugu, bi taldeak ere ez daudela egoera oso onean, azken emaitza kontutan izanik, eta bientzat ere oso partidu garrantzitsua dela. Baditzugu jadanik 11koak, etxeko taldearen 11koarekin hasiko gara. Atean Imanol Etxeberria izango da, berarekin batera jokoan Alkorta, Josu Urrutia, Julen Guerrero, Kuko Ziganda, Aitor Larrazabal, Patxi Ferreira, Joseba Etxeberria, Bitor Alkizaino Larrainzar eta Roberto Ríos. Bere ohizko sistema erabiliko duen, ala ez ikusiko dugu partiduan zehar, baina printzipioz ematen du horrela jokatuko duela. Atletikek beraz 3 gizonatzean, Alkorta eta Ferreira markatzaile, Roberto Ríos libero lanetan, Larrainzar eskuinaldetik, ezkerraldetik Aitor Larrazabal, Josu Urruti eta Bitor Alkiza horrez zelai erdian, punterdiko lanak egiten Julen Guerrero, aurrean eskuinaldean batez ere Joseba Etxeberria, eta puntan gizonik aurreratuena Kuko Ziganda izango da. Ordezkoen aulkian berriz, Juanjo Valencia, Nagore, Lasa, Isma Urzaiz eta Javi González. Azkenean, Isma Urzaizek ezin izan ditu, gainditu zituen problemak, Mallorcan izan zituen problemak, eta momentuz behintzat hortxe dago aulkian eserita. Zelairatzeko prest, jadane jokalari zurigorriak, gogora dezagun orain, Luis Van Galen 11koa. Atean, Ruth Hesp izango da, Ferrer, Fernando Couto, Luis Figo, Rivaldo, Sergi Amor, Nadal, Luis Enrique, Reisiger eta Celades. Nola jokatuko duen Barcelonak? Horrela ematen du, jokatuko duela, baina Luis Van Gaal ere nahiko berezia da. Nadal sartu du eta Nadal jokatzen duenean normalean 4 gizonez osoturiko lerroa ipintzen du hor atzean, baina printzipioz nolabait esateko 3-3-3 bateko sistema horri ekin omengo dio. Zelairatu dira oraintxe bertan jokalari zurigorriak jendearen txalo artean. Momentu batetik bestera emango zaio hasiera Norgeogokari. Gogoratu, Aleti eta Barça aurrez aurrea 11. jardunaldiari amaiera emango dion Norgeogokan. Baloia jadanik jokoan, Aitor Larrazabalek luze, Nadalek urrundu. Berrioren Miguel Ángel Nadal, zurigorriek berreskuratu dute, Julen Guerreroren bitartez. Kanpora bidali du, Guillermo Amorrek alboko sakea zurigorrientzat. Talde Kataluniarrean ere, bi nobedade nagusi, Miguel Ángel Nadal eta Guillermo Amor. Mallorcakoak, Manakorrekoak, zehatz-mehatz esan da, ez da gehiegitan sartu hasierako 11koan, gaur aukera eman dio Luis Van Gaalek. Falta dirazi du partiduko lehendabizikoa, Mejuto González jaunak. Hortxe Josu Urrutia. Baloiaz bitartean Guillermo Amor. Miguel Ángel Nadalekin jokatuz. Couto. Amorrek atzera. Eskuinaldetik. Baloiaz Xavi Ferrer. Kendu egin dio Kuko Zigandak. Orain Aitor Larrazabal dugu baloiaz. Atzera Bitor Alkiza. Kuko Zigandarekin jokatu nahi zuen. Jokoa jarraitzen utzi du. Mejuto Gonzálezek ez du inolako faltarek ikusi jokaldi horretan. Hortxe da ez. Ezkerraldetik. Markatzaile lanetan gaur, Reisiger. Ikusi egin behar baita, zerrelako posizio hartzen duen Sergik. Baloia sakonean, Celadesentzat, jokozkanpoko posizioan zegoen Luis Enrique. Eta horrela adierazi du Marrazainak. Ja, garbi ikusten da nola kokatu diran bi taldeak, Barsak. Bueno, lehen iruritan ikusi duzuen bezala hala kokatu dira. Couto gehiago ditu libero lanak. Markatzaile bezala Nadal Zigandaren gainean eta Reisiger Joseba Etxeberriaren gainean. Gainera, leku guztietara jarraitzen dioten, markak eta zuzena dira. Eta Coutok libero lanak egingo dituz. Zelai erdi bat dago, bi iruko lerrokin. Ferrer, Amor eta Sergi egiten dutena, eta bestea Celades, Figo eta Rivaldo naiz eta Figo askatasun gehiago eduki.
Julen Guerrero buru zigutu, Nadalek urrundu du. Josu Urrutiak falta egin dio Luis Enriqueri. Horrelaxe adirazi du Mejuto Gonzálezek, partidu hasi eta bere ala jadanik zutik ikusten dugu Luis Fernández. Partidu garrantzitsua da bi taldeentzat. Zelades. Motzean, batbiko egin nahi zuen, Xavi Ferrerrekin zuri-gorri berreskuratu dute, Joseba Etxeberria. Azkar dago zelaia. Bai, oso azkar dago, oso azkarra dago. Argibili behar da paseakin, kontrolarekin, eta beti izaten dengon bezala, ez? Atera di joazten baloi horiek, jaurteketa horiekin ere, bai. Hor beti baloi bat gelditzen delako, aurrean. Eta kontrolatuko zinetenez, Joseba Etxeberria, aspaldiko partidu eta baina askol gehiago ari da eskerraldetik jokatzen. Mallorcan ere, erdi inguruan eta eskerrean behin baino gehiagotan ikusi genuen, baina gaur eskumatik hasiera baino ez du ikusi. Orain azkenengo jokaldi guztietan eskerretik ibili da. Atera du falta Julen Guerrero. Baloia kornerrera. Partiduko lehendabiziko kornerra zuri-gorrien alde. Julen Guerrero jarriko du baloia jokoan, bitartean aginduak ematen ikusi duzu Errutez. Eta Portugaletekoak atera du jadanik kornerra. Aitor Larrazabalentzat. Baloia, loiugoak ertiratu inolako ondoriori gabe, Josu Urrutiak atzerantza, bere atezainarentzat. Hortxe da Imanol Etxeberria. Luze honek. Reiziger eta Joseba Etxeberria hor borrokan, Nadalek buruz. Berri ere baloia Nadalentzat. Inigo Larraintzar. Nafarrak erdiratu. Ferrerrek moztu du. Berri ere baloiaz, Xavi Ferrer. Inguruan zegoen, Bitxor Alkiza, luze jokatu nahi zuen. Luis Enriquerekin Ferrerrek. Baloia zuzenean kanpora bidali du. Bueno, nik uste de momentu enten lehenengo lau minutu hauetan alkarri begira daudela, aber nola kokatzen dira batez ere Barçako jokalariak, Atletik pixka bat ikusten ari da, irakurtzen ari da partidua, eta hortik aurre hasiko dira jokatzen, ez? Bueno, gaur gutxien nahiko horreza da nola dauden kokatuta ikustea, eta markaketa egiteko gere errezo dago Atletik entzako, gero ikusi behar da Atletik eze partidu egiten, bat zen ikuste partidu, kontaktoko partidua eta gogorra egin behar dula, alegin du presio handia egiten baloiaren inguruan da baloia daukan jokalariak ez da dela demurarik euki pentsatzeko eta baloi horrekin berak nahi duena egiteko. Reiziger luze ezkerralderantz. Ferrerrek buruz oso ondo Luis Enriqueri. Marrazainak ez du banderatxorik altxatu. Ederki itxidio hor bidea Patxi Ferreirak. Ateko sakea azkenean. Eta haserre Patxi Ferreira Mejuto Gonzálezen laguntzailearekin. Pasea Luis Enriquek figorizaukan. Lehenengo momentuan, hor kontrola egin dunean zertik mandionean buruan Luis Enriqueri. Ez dugu ikusten irudietan. Ikus dezagun, dezagun. Horrez dago jokoskapo, nik usten baloiaren atzean dagoelako. Eta gero, pasea horreuki du, azkenean, ez du paserik egin da, azkenean nik usten gaina kornerra izan dela. Neuk baditut nire zalantzak jokaldi horretan alata guztiz, horratzean kontu zibili barko dute. Eta baita nik ere hemen, Figo gainera etorri baizait. Inigo Larraintzarrek egin du alboko sakea, Kuko Zigandak buru zigutu. Reiziger eta Joseba Etxeberria. Gaur parekoa jarri diote Joseba Etxeberriari. Bai, parekoa partido zaila ukiko du, markatzaile hona delako, askarra da gainera. Eta gozarik onena Joseba Etxeberria bere abiadura hori da. Eta hortarako aproposa ipini diote. Gaina markaketa zuzenak egin egiten. Alde batera dijoala bestera, berdin da, Nadalek Ziganda hartzen du, eta Reizigerrek Joseba Etxeberria hartzen du. Aitor Larrazabal sartu da hor, Reizigerrek kornerrera bidali du. Ez da oso finibili. Julen defentsa jokaldi horretan. Inigo Larraintzarrek atera du falta luze. Eta gutxikatik ez du baloia kontrolatu Aitor Larrazabalek. Julen Guerrero aterako du baloia bazterretik. Jarri du baloi hori jokoan, ukabile zurrundu. Ruth Espek. Arazoetan oraindik talde Kataluniarra, Bitxor Alkiza. Baloia eskerralderantz. Joseba Etxeberria eta Guerrero, Portugaletekoak eskatu egin dio baloia eta erdiraketa luzeegia.
Larraizarrek orain. Erdiratu, kontrolatu, Joseba Etxeberriak, Jaurti, Raizigarren kontra bidali du baloia, ezin izan du erdiratu Aitor Larrazabalek, Estu eta Larri, azken jokaldi honetan, jokaldi luze honetan, Luis Van Galen taldea, baina ikus dezagun orain, Kataluniarren kontrarazoa jokoz kanpoko posizioan zegoen Ribaldo. Konta hundiakin hor jokatu behar da, ez? Egia da, Atletik partidu hori egin behar du, presio hundiko partidua, baloiaren inguruan alikita gehiena presionatu, eta ez utzi barzarite intzatzen, ez? Nik uste hori dela partidua egin behar duena Atletikek. Hor konta hundiak jokatu behar dute batez ere atzean jokatzen nahi diranak, Riosek, Alkortak eta Ferreirak. Zergatik, bueno. Joseba Etxeberria, Raizingerrek kendu egin dio, penaltia eskatzen du, Samameseko publikoak, jokoa jarraitzen utzi du Mejutok, eta orain bai, orain falta dirazi du. Kataluniarren aldeko falta. Jende aserre, Mejuto Gonzalezekin. Zer nolako begirada bota dion epaileak Luis Fernandezi. Zutik ipini da entrenatzailea, ez dakigu, zehatmeat zer esan dion, baina gabonetako zorionak ez dizkio eman. Hori argi dago. Eta Mejutok sekulako begirada bota dio, oraingoz txartelik ez dago. Lehen ikusi dugu jokaldia, Joseba Etxeberriaren jokaldia, eta falta balin bada ere, ez daki gainean falta izan derik, are askanpo da. Eta penaltirik eta olakorik ez dago. Alkortak motzean, Julen Guerrerori, honek eskuin aldera, hortxe da Patxi Ferreira. Joseba Etxeberria. Kendu egin diote baloia, Elgoi Barkoari. Momentuz gustora Samameseko publikoa. Gustora bere taldearekin, ez ordea epailaren lanarekin. Roberto Ríos. Luze, eskarraderantz, Aitor Larrazabalen bila. Alboko sakea. Falta dirazidu. Bai. Ferrerren falta dirazidu Mejutok. Luis Fernandozek, jadanik txaketa eta guztiak kendu du. Bai, egia esan ez du hotza hundirik egiten, 15 graduko temperatura egongo da, baina mangautzik egoteko fresko samaragian. Julen Guerrero katerako du falta. Roberto Ríos area barnean. Ezin izan du errematerik egin. Portugaletekoak. Ferreira Guruz, Ribaldo. Alkizak kendu dio. Guruz ikutu du Luis Enriquek. Eta gainera jokoz kanpoko posizioan zegoen Marrazainaren ustetan Luis Figo. Egia esan Marrazainaren lana oso zaila da. Jokaldi hau gure pare-parean gertatu da eta nintzateke ausartuko esatera jokoz kanpoko posiziorik egon den ala ez. Hor gertatu dena da, hor baloia jokoan, bueno, erdi batu da ondeanean, Alkiza eta Ribaldo baloia jokatu duten orduan gelditu dela Figo jokoz kanpo, ez? Eta ez pase hartu du momentuan. Nik uste horregatik bitatu dela, baina bai, Pedro zuk esan dizun bezala lan zaila dauka, Atletikek lerro hori aurreratu egiten du, eta justukoak dira, ez? Da hor kontu hondiakin jokatu beharko Atletikek jokaldi hori egiterako garaia. Amorrek berreskuratu du Barçarentzat, Figo kikutu. Iñigo Larrainzar, oso ondo, Nafarra. Roberto Ríos. Gaur Barçak egiten dion Atleti metro asko ematen dizkio. Barçak nahi partidua beska kontrasora jokatu, dominatuta egon momentu askotan, defensako lan ona egin, eta defensako lan horrek ematen dizkion baloiak, gero azkar jokatu. Ez nik usten dut hor da gola gaurkako. Barça kontrasoan jokatuko du, Atleti dominatu egongo da, baina kontu handiakin jokatu beharko dute atzeko jokalari horiek. Hor konzentrazio handiakin eta falta egin behar denean, falta beharrezkoak daudenean egin beharra. Iñigo Larrainzarrek jarriko du baloia jokoan. Baloia arearantz, Kuko Zigandak kontrolatu. Nafarrak jarraitzen du. Ezin izan du gainditu Miguel Ángel Nadal. Honek luze, Figori. Ribaldo. Bernabeun bezalaxe, gaur askatasun osoz ari da jokatzen Brasildarra. Bai, sistema berdinakin ari da jokatzen. Han gertatu zen dena eskubian zelade zeon berrean, nik uste de la Peña Peninsula eta Horrutze egintzula entrenatzaileak. Baina berdin, han ere dominatuta egon zen, da taldea kontrasoan jokatu zuen da orduan oso ondo atera zitzaion, ez? Da gaur Atletikek kontu horrekin jokatu beharko du.
Eta dituena aukera apurrak alegindu horiek asmatzen, ez? Julen Guerrerok luze. Ferrerrek moztu du. Rivaldo. Atzean utzi du Rafael Korta. Falta egin behar izan diote Brasildarrari. Ikusten horrela adierazi du. Riosen falta baino gehiago Rafael Kortarena izan dela, Ez Riosen ikusten de Roberto Riosek ez dio falta egiten. Eta horre atzetik multzakada bat Rafael Kortak egiten duna. Biek ere kontuz ibili beharko dute. Bai. Ustez okerrezpanago launa txartel dituzte eta. Horrela da bai, lau ditu Alkortak. Eta beste horren beste Roberto Rios. Couto jarri du baloia jokoan. Roberto Rios. Hor zalantza txiki baten izan dute. Rivaldo. Kanpora bidali du Rivaldok. Baina aukera zoragarri izan du talde kataluniarrak jokaldi horretan. Zalantza bat izan dute Imanol Etxeberriak eta Roberto Riosek. Ez du asmatu baloia urruntzerakoan Portugaletekoak. Luis Enrique jaso, Rivaldori eman. Eta Brasildarrak ondoren eskerrak asmatu ez duen. Horra arazoa Riosen ara da, ez? Jendeak oin betikoa gogoratuko du Imanol Etxeberriaren utzak eta bar, baina ez da bere utza, baizik eta berak eskatu dio baloia eta Riosek ez dio utzi hartzen, da berak atera du baloi hori. Gaizki atera eta ez da Imanol Etxeberriaren arazoa. Jendea berri ere azerre, Marrazainarekin hor banderatxoa altxatu ez duelako, baina Barzako bi jokalariak jokoz kanpoko posizio horretatik ateratzen ari ziren momentu horretan, eta ez dute baloiaren bila joateko inolako keinurik egin. Imanol Etxeberriak luze, Nadalek buruz, Roberto Riosek beste horrenbeste, Ferrerrek iraz egin dio Larrazabali, baloia eskaralderat, Luis Figo, moztu egitu Patxi Ferreirak, Inigo Larrainzarrak Ferreirari, honek Guerreroak jokatu nahi zuen, baina ez du asmatu. Figo gainditu egin du Julen Guerreroren sarrera, erdiratu Portugaldarrak, ez da baloi horretara iritsi Luis Enrique. Azkenengo bi jokaldi hauetan, larri ibili dena, Atletika izan da. Julen Guerrero eskuinaldean, bakarrik zegoen Inigo Larraizar, Raizigerrek zuzenean kanpora bidali du. Atletiken problema da, baloia nik usten dut gehiago jokatu behar dula. Baloia zuzena jokatu ezkio kokoren ingurura oso zaila da, Nadal da kotu dode orgoian, eta normalean beraiek aterako dute baloi hori hortikan, eta nik uste alegindu behar dula gehiago jokatzen, posibili balima, eta posibili balima da gainera Joseba Etxeberriaren ingurura, hortik etorri behar du arriskua. Eta gero zelai hartiko jendea, bai Josebari eta bai Kuko Zigandari, laguntza gehiago emanez. Zuzen jokatu eta baloia goian ipinita oso zaila da jokatzen. Arrisko sortzen. Nadalen falta dirazi du jokaldi horretan. Mejuto Gonzálezek. Eta Inigo Larrainzarrek jarriko du baloia jokoan. Distantzia eskatu du Nafarrak. Eta atzeratzeko esan dio Mejuto Gonzálezek Sergiri. Larrainzarrek jarriko du baloia jokoan. Ikultzagun penalti puntu ingurura. Guillermo Amorrek urrondu du Figo eta Josu Urrutia. Mejutok beste falta bat adierazi du. Baina jokoak hori eskatzen du, ez? Ikusten nahi geha, falta asko egiten nahi diala hori, kontrasoa ateratzea di joazten momentuan. Baina jokoak hori eskatzen du eta Atletik aidan joko horia, joko arriskutsu horrek. Zelai erdian posibilitatea dagoenean reskoa sortzeko posibilitatea dukanean Barsak, gelditu egin behar du. Eta lehen Ferreirak egin duna, Alkortak egin duna, baina Urrutiak egin du. Luis Enrique atzerantz jo behar izan du. Josu Urrutiak ekendu egin dio azkenean baloia. Julen Guerrero luze, jokoz kanpoko posizioan Joseba Etxeberria. Marrazaina banderatxoa altxatu egin du. Jokoz kanpoko posizioan zegoen dirudienez Elgoibarkoa. Hor bestaldekoa ikusi behar da. Ez, hor bestaldekoa ikusi behar dana da. Irudiaz ematen du atzerago dagoela. Bai, ematen atzekoa, horregatik, bere ingurukoak bai gaindituta zituen pasa egiteko garaian, baina ez dakigun Nadal jokoz kanpo zeon ala ez. Ala eta guztiz ere Marrazainak oso berandu jaso du. Ferrerrek falta egin dio Bitxor Alkizari eta partiduko lehendabiziko txartel horia ikusiko du Txapi Ferrerrek. Ez dio kasurik egiten gainera. Mejuto Gonzálezi, baina ala eta guztiz honek ez dio txartel horia barkatuko horregatik.
Ondo aterata dago, jokaldia kontrasoak gelditu egin du, eutzi eta bota egin du. Eta hemen ikusten dugu irudietan, eta ondo aterata dago txartela. Ferrerren bigarren txarteloria aurtengo denboraldia. Aitor Larrazabalek jarriko du baloia jokoan. Luze. Nadalek buru zurrundu. Luis Enrikek jaso. Bere inguruan Josu Urrutia du. Asturiarrak, Legeitiarraren falta. Hori ere, kontu hondiakin ibili behar du, ez? Oain kontrasoa mosteatikan, bali bada sarrera gogorratikan, berdin atera behar zion, ez? Baina hor Josu Urrutia kontu hondiakin jokatu behar du. Oin oso txarra da, Ferrerri gertatu zaiona, ez? Lehenengo zatiko 18. minutuan gaude eta txartel bat ikuste horrek asko mugatzen du gero bere jokoa. Lehen zatiko 18. minutuan gaude eta ez dugu golik Samamesen. Atletik Kuts, Barcelona Kuts, Coutok eskuinaldera, antxe da Miguel Ángel Nadal. Luze. Nio Larrainzarrek buruz moztu. Guerrerok berrirore Larrainzarri. Kuko Ziganda, bere inguruan Raiziger zuen. Nadalek moztu. Rivaldo. Osondo Brasildarra. Astean zehar. Eren egun, okerrez banago. Brasilgo selekzioarekin jokatu zuen. Galesen kontra 3 eta huts irabazi zuen. Zagaloren taldeak eta gainera Ribaldok gol bat egin zuen. Falta jaurtiketa baten ondorio. Zorte duzue, Rivaldo. Ondo, arbitroa gauzak ondo egiten ari da. Eta momentuz neurria ondo hartuta. Lea aurrekoan Luis Enrikekin dagoen Rivaldorekin gertatu dena ondo ikusi du. Lurrera joan dira bila, baina faltari gabe eta oso ondo, momentuz gauzak ondo egiten ari da. Amorrek jarri du baloia jokoan, berriro ere Guillermo Amor, eskuinaldera, Raiziger. Joseba Etxeberriak ezin izan dio azkenean baloia kendu. Baloia atezainarentzat eta honek Miguel Ángel Nadali. Guillermo Amor. Samameseko publikoa, aleti oiukatzen. Pedro Maria azkenean bete alda topetaraino. Bai, eserlekuren bat edo beste libre badago, baina gaur nik uste 40.000 lagun edo gehiago daudela Samamesen. Ia guztiz beteta, osteguna izateko, gaueko 9:30 eta normalean Samameseko publikoa orduietara ez dago ohituta, da telebistaz ikusteko moduko partidoa izateko, Atletikekoek ez dute kenjatzeko motiborik. Sergi. Ezkerraldetik Luis Figo. Berarekin jokatu nahi zuen Sergi Bartuanek. Azkenean bai, eman dio Luis Figori, Portugaldarrak atzera. Amor eskuinaldean du. Zelades, baloia Luis Enrikerentzat. Roberto Riosek urrundu du. Zuzenean kanpora, azkenean ez da atera baloi hori. Sergi. Amor eta Bittor Alkiza. Azerlako sarrera egin dion orain Guillermo Amorrek Bittor Alkizari. Lehenago iritsi da Atletikeko jokalari Gipuzkoarra eta hortu puste egin du Guillermo Amorrekin. Taldeak jendearen beharra dauka, ez? Partidan aurretikan antrenatzailea berak eskatzen zuen jendearen animoa behartzetula behin baino gehiago eta hori nabaritzen da, Taldea momentuz ez dugu esango Barçaren menpe da hori, baina bai partidua kontrolatu daukala Barçak, baloia denbora gehiago dauka berak, eta defensako lana egiten ari dira, ez? Barçako jolaien atzetizeik, eta gainera kontu handiak zergatik, zelai erditik etortzi ezkio bai Ferreirari eta bai Alkortari jokalariak, eta oso zaila da markatzea, ez? Eta Rivaldo ez da goian egoten, zelai erdia etortzen da, Figo alde batera eta bestea, Luis Enrique zelai erditikan bilatzen du atzelarien bizkarra, eta oso zaila dira markaketak egitea, eta hor puntu handiekin jokatu beharko dute. Eta orain taldeak behar du jendearen animo hori, ez? Jendea pixka bat bolkatze balima da taldearekin, taldeak bere indarretan sinistuko du eta poliki aurrera joango da. Falta egin dio Amorrek Julen Guerrerori. Patxi Ferreira jarri du baloia jokoan. Roberto Ríos. Azkenean baloia Aitor Larrazabalek jaso du. Berriro ere Roberto Ríos. Luze, Kuko Zigandak, ezin izan du kontrolatu. Amorrek jaso. Sergi.
Alkorta eta Ribaldo. Bilbotarra lehenago iritsi da. Josu Urrutiak ikutu, Bitxor Alkizak buruz. Sergi. Luis Figo. Bere aurrean, Patxi Ferreira. Figo katzera, Amorrentzat. Honek eskuin alderantz. Ferrarrek ikutu eta Rafa Alkortak buruz kanpora. Ez da iristen presioa egitea Atleti, nahi du baloiaren inguruan presioa egin eta baloi hori harrapatu eta gero azkar jokatu, baina ez da iristen. Ondo mugitzen nahi dira Barsakoak baloia, lasai dira gainera jokatzen eta kostatzen nahi zaie presio ona egitea. Momentuz, itxura polita ematen ari da Barcelona. Behin eta berriz, ari dira esaten talde honek ez duela ondo jogatzen eta horrela da. Eta partiduak aurrera ateratzen dituela, sekulako kalitatea duelako. Baina gaur, disiplina aldetik behintzat, Luis Van Gaalen agindu guztiak betetzen ari dira jokalaria. Oso ondo ipinita dago zelaian, gainera finkatuta dituzte markaketak, aurrean daukan taldeak jokalari guztia leku berdinetik ari dira jokatzen, hori errezagoa da, baina egia esan beste egun eta baino itxura hobea ematen ari da, hori zalantzarik gabe. Gutxienez, bakoitza bere tokian da. Bai, hori da, ez? Sergi ezkerregalean, Ferrer eskuinaldean. Bai, hori da, Atletikek erasoan zerbait gehiago egiten baldin badu orduan pixkata, nahazten diran eta... Hesk, Holandarrak zuzenean kanpora. Zelaia dagoen bezala kontutan izanik, horrelako pasetan kontu zibili beharko dute, ez bakarrik Barcelonakoek, baizik eta baita Atletikekoek ere. Inigo Larraizarrak erdiratuko du, Aitor Larrazabalek buruz, kanpora. Hori da pixka joko egin behar duen Atletikek, ez? Egalak erabili, hortarako sistema proposadoka. Bi taldeak berdinei dira jokatzen. Berdinei dira jokatzen. Gertatzen dena da, Barsako bi aurrelari horiek ez dirala aurrelari topeak, peto-petoak. Baizik eta dirala, zelai erditikan iristen diran jokalariak. Eta alderantziz ez, Atletiken dira bi aurrelari peto-petoak eta horrek pixka bat aldatzen du, baina sistema berdina erabiltzen nahi dira. Gogoratu, Kataluniarren aulkian daudela Oskar eta Pizzi, adibidez. Askarra da zelaia ez. Igual Atletiko gitu gabe ere bai, horrelako zelaia askarreta jokatzea. Roberto Riosek moztu, Amorrek falta egin dio hor, Julen Guerrerori. Bere jokalariak animatuz, Luis Fernández. Roberto Rios. Ezkerraldean du Rafa Alkorta, baina azkenean luze bidaltzea erabaki du, eskuin alderantz. Sergik buruz moztu, Amor. Baloi horrek ez du alboko marra gainditu bai ordea ondoren. Ferreirarengan jo eta gero. Alboko sakea Barcelonarentzat. 25. minutuan gaude jadanik Atletikek huts. Barcelonak huts Katedralean. Luis Figo. Baloia sakonean Zeladesi eman nahi zion. Erasoan jarraitzen du Barcelonak, Luis Enriquek eskuinaldera, Ferrer, Jokoz kanpoko posizioan. Jokoz kanpoko posizioan Ribaldo. Bai, oso ondo. Baloiaren aurretik antzeolako erdiraketa hortan. Ondo mantendu du lehengo jokaldian, Jokoz kanpo etzegoen, Ferrerentzako jondalako baloia, baina gero Ribaldo baloiaren aurretik antzeon da Jokoz kanpo erdiraketa horretan. Eta lehen, esan baldin badugu, argi dago Jokoz kanpoko posizioan, eta lehen, esan baldin badugu, Patxi Ferreira sarratu egin dela Marrazainarekin, orain esan behar dugu, jokalari berak Patxi Ferreirak txalotu egin duela Marrazaina. Nik uste dut ondo ari direla, ez? Ez da erreza talde batek lerro hori aurreratzen dunean eta aurrerako Jokoz kanpo joko egiten dunean, denak asmatzea, oso zaila da, arrisko horrekin jokatzen da. Kementxu, Julen Guerrero. Luze, eskuin alderantz. Inigo Larraizar. Erabat motibaturik ikusten dugu Portugaletekoa. Joseba Etxeberria eta Raiziger. Ies egin du Elgoibarkoak ikurzagon. Azkenean bultza egin du Raizigerrek, Joseba Etxeberria eta falta dirazi du Mejuto Gonzálezek. Zer nolako burruka daukaten Raiziger eta Joseba Etxeberria. Bi atira gizon azkarrak. Eta hemendik aurrera ere izango dugu bien arteko lehia. Bai, hori zalantzarik gabe ez.
Hemen gertatzen da, Atletik gehiago jokatu behar luke Joseba Etxeberriarentzat, ez? Berak gehiago, albali madu gehiago mogitu eta baloi gehiago aurkitu eta bera hasi jokatzen, Bestela taldeari oso zaila egiten nahi zaio, jespen are ingurura, ez atea, baizik are ingurura iristea. Bueno, oraintxe izan dezake aukera bat. Talde zuri-gorriak, Julen Guerrerok aterako du falta. Ikus dezagun, aurreratu egin dira hor Sergi eta Guillermo Amor. Atera du azkenean Julen Guerrerok. Roberto Riosek ezin izan du horrematerik egin, jaurti egin du Inigo Larrainzarrek, baloia zuzenean kanpora. Asko konbentzitu gabe jodu baloi hori, Korputza sartu gabe eta nik usten dute jodula behartute zeolako baloia jotzea, Bera badaki hori ondo hobeto jotzen eta baloiari indar gehiagokin dago goioekin jotzen. Orain dela gutxi, erakutsi zigun, ondo baino hobeto. Modu horretan ere badakila. Golak egiten. Roberto Riosek urrundu, Amorrek moztu. Baloia berriro ere Guillermo Amorrentzat. Luze eskarraldetik sartzen da Sergi. Ez du baloi hori arramatuko. Bote eman eta gero ziztu bizian ateatzen da baloia. Nola aldatu da San Mameseko zelaia, Lehen makalagoa zen. Lehen olako bote egin beharrian pixka bat gelditu egiten zuen. Bigunago zelako oain zelaia gogorra da eta asko abiadura hundia okin ibiltzen da baloia zelai gainean. Ferrer. Nadal Couto bargatu bere atezainari. Hesp. Moztu egin du Bitor Alkizak. Zuri-gorrentzat baloia berreskuratu. Alkizak berak erdiratu. Miguel Angel Nadalek orain bai. Moztu egin du. Eta huts egin du. Ondoren Sergi. Azkar nahi izan du ematea lehenengo ikutuan ematea nahi izan dio. Kontrolatu gabe. Eta hori benetan zaila da. Zuri-gorrien presioa gainditzeko derrigorrezkoa dute Kataluniarrek azkar jokatzea lehen ikutuan. Eta zelaia dagoen bezala gaitza da hori. Baloia kanpora alboko sakea Zuri-gorrientzat. Larrainzarrek egingo du alboko sakea. Oso Etxeberria eta Kuko Ziganda bera aurrean. Baloia Elgoibarkoarentzat. Bere inguruan Raiziger. Azkena ikutzen dirudienez Sergi izan da, alboko sakea Zuri-gorrientzat, orain Joseba Etxeberriak engainatu egin du, ez bakarrik Raiziger, baizik eta baita Inigo Larrainzar ere. Julen Guerreroren falta adierazi du Mejutok. Behin eta berriz ari da Pedro Mari, Luis Fernandez, Inigo Larrainzarrekin hitz egiten. Bai, lehen txogo utz egin du eta horregatik esaten ari zaio zerbait entrenatzailea Inigo Larrainzarri. Fernando Couto. Baloia eskaralderantz. Raiziger. Figok kontrolatu. Sakonean. Riosek moztu du eta Josu Urrutiaren falta. Adierazi du Mejutok. Baloia arriskutsua horre, zartu duena. Luis Enrique oso ondo zelai erditikan. Askatasun oso eskuten da gainera. Eta pasea ondo ikusi du, baina azkenean hor moztu egin dut, falta garbia zen. Lehen zatiko iaia 31. minutuan, markagailuan, goli gabeko berdinketa Luis Enrique katzera, Figo, besoaz kontrolatu du baloia, eta horrela adierazi du Mejutok. Horri irriste egin du, eta baloia pasatzen nahi zela, azdakin nahi eta honai gabe gelditu egin du. Manol Etxeberriak luze, eskaralderantz. Larrainzarrek buru zigutu, moztu egin du Raizigerrek. Baloia berriro Raizigerrentzat. Bitor Alkiza. Ezin dute, nik usten dut Barça baino gehiago zelaiakin ezin dutela. Atletikekoak, oso askarra dago eta bigarren baloiak denak Barçarentzako dira. Eta arazo handia dituzte. Lehen zatia amaitzeko, oraindik 14 minutu falta dira, baina bada ez bada, Luis Fernandezek jokalari batzuk berotzariketak egiten ere jarri ditu. Bai, Nagore eta Javi González bai, eta Isma Urzaiz ere ontxe irten da
aulkitik, erabado atxoko hartara berotzeko ariketak egitera. Imanol Etxeberria. Luze. Hugo Zigandaren falta dirazi du epaile jaunak. Hugo Zigandaren falta Fernando Coutori. Rivaldo. Jokoa jarraitzen utzi du orain. Epaile Asturiarra. Rivaldo sarritan ikusi dugu lurrean eserita detzan da. Batzutan falta egin diote, baina beste batzuetan ikuste gizon honek hainbeste ordu eta hainbeste bidaia egin ondoren etzan da egoteko gogora izango duela, eh? Bai, horremizte ordu eserita egon da, ikusten dut guztuatan hartu diola horri. Honek kilometroak egin ditu, baina gutxienez jogatu egin zuen partidua. Okerragoa da, Mauro Silvarekin gertatu zena. Jokatu eta golua sartu ere bai. Horrela da bai. Julen Guerrero, baloi atzera. Rafa Alkorta sartzen da ezkerraldetik. Aitor Larrazabalentzat, loiua gardilatu, Nadalek moztu du. Ferrer, Amor. Rafa Alkortak berreskuratu du Zurigorrientzat. Julen Guerrero. Baloi eskinalderantz. Hortxe Inigo Larraizar, bere aurrean Couto, erdiratu Larraizarrek. Biak batera sartu dira hor Larrazabal eta Julen Guerrero. Alkorta. Irriste egin du Luis Enrikek. Bitxor Alkizak erdiratu bigarren zutoinerantz. Ezin izan du horrematerik egin. Inigo Larraizarrek, Josu Urrutia, Julen Guerrero. Zeladesek kendu egin dio baloia Portugaletekoari, ezkerratik sartzen da Figo. Roberto Ríos, kanpora. Horre arazo Marrazainekin dago, Marrazaina bere bandera jaso egin du, baina ez da Figoren jokoz kanpo bezik eta Ribaldorena. Hor gertatzen dena da, Ribaldok aukera hori aprobetxatu zen balute gola zartu zen balu orduan ze gertatuko zen, ez? Baina jokoz kanpo etzen Figorena bezik eta Ribaldorena. Ikusi izan dudanez, gauza bat argi dago. Marrazaina Figo baino motelagoa dela. Ríos. Marrazainak gorra izan da ere entzungo zituen oraingo txistuak eta oiuak. Bai. Batez ere jendeak protesta egin du jaso indulako, ez? Eta arbitroak ez dulako ikusi. Baina bera jaso du Rivaldo bati, baina jokoa Figorek jarraitze zuen, da nik usten dut ondo zegoela, utzita jokoa. Figo berak buruz, Luis Enrique. Luis Enrique gatzera, Amor, Nadal. Bere inguruan Kuko Ziganda, Couto. Amor, Couto berrirore. Sergi, gain gainean du Aitor Larrazabal. Atzeran jo behar izan du Ferrerrek. Luis Enriquek buruz, Bitxor Alkiza, Luis Enriquek jaso, moztu Josu Urrutiak, Aitor Larrazabal, baloia loioguak Zelades eman dio. Joko nahasia momentu honetan, guztiak ere baloiaren atzetik, segulako presioa egiten Luis Fernandezen mutilak, baina ezin baloiaren jabetza berreskuratu. Baina hori da behaien partidua gaur, presio hori, joko hori aberre egiten duten, presio horrek aberre ematen dizkion zelai erdi hortan baloi honak, kontrasora ateratzeko modukoak, eta gero kontrasora horiek ondo bukatu. Hori da gaur Atletik egin behar duen partidua. Gainera, Zelaia gortarako lagunduko dio, zergatik Zelaia oso askarra da, oso askarra dago eta kontrolak egite oso zaila da. Eta orain motel ibili dena, Mejuto González izan da, Marrazainak berehala altxatu baitu, banderatxoa, ikusi duelako baloiak marra gainditu egin duela. Eta kostatu zaio bai, hori adieraztean Mejuto González. Goko sake orain Barçarentzat, Raizigerrek jarri du baloia jokoan, berriro ere kanpora. 36. minutuan, markagailuan Atletik eguts, Barcelona guts. Alkorta eta Rivaldo.
Beste alboko sake bat. Sergik atera du Roberto Riosek moztu. Amorrek falta egin dio orain Joseba Etxeberriari. Bittor Alkizak luze eskuinalderantz. Buruz Guerrerori emana izan dio Iñigo Larraintzarrek. Ez du asmatu. Sergi, Amor, Alkizak moztu, Nadal, Sergi, Amor, berriro ere baloia Miguel Ángel Nadalentzat. Reisiger, Ferrer, Amor, Sergi ezkerraldera, Figoren aurrean, Patxi Ferreira. Jokoa jarraitzen utzi du ez du inolako faltarik ikusion. Mejuto Gonzálezek. Orain honetan Luis Figok bere burua lotzagabe bota du lurrera. Neure begien aurrean gertatu da jokaldia eta hau bai ikusi izan dut ondo. Roberto Ríos, atzera. Imanol Etxeberriak luze. Hugo Ziganda eta Couto. Portugaldarrak buruz urrundu. Ferreirak buruz baita. Larraintzar. Atzerantz. Berriro ere bere atezainan entzat. Honek bueltatu egin dio Nafarrari. Sergik desbideratu du. Couto, Sergi. Josu Urrutia. Julen Guerrero. Zaila da, baloi ondo ateratzea oso zaila da. Azkarra dago, kontrol oso nahi izan behar dute eta... Jokoa jarraitzen utzi du hor Mejutok ez. Hasiera batean bai, baina ondoren falta adierazi du. Roberto Riosen sarrera horretan. Amor. Sekulako borroka dugu. Batez ere zelai erdian. Bai, partido taktikoa da, bi taldeek ondo ipinita zelaian, gauzak ondo egiten defensako bideo horretan, eta gero gora zerbait falta zaie bilei, ez? Jokoa jarraitzen utzi du Mejuto Gonzálezek, Amor. Moztu egin du Joseba Etxeberriak, Urrutiak eskuinaldera Iñigo Larraintzar, bere aurrean Reisiger, Holandarrak kendu egin dio Nafarrari, Julen Guerrero jasoko du alata guztiz. Atzerantz, berri ere Portugaletekoak. Rivaldo Imanol Etxeberria presionatuz, Alkizak ikutu, Coutok moztu, baloia berri ere Guerrerorentzat, Sergiren gorputzan jodu baloi horrek, Urrutia, baloia loratu, ordoa Joseba Etxeberria, arean sartu da Elgoibarkoa, erdiratu eta gola! Gola egin du Atletikek 40. minutuan gol egitea Kuko Ziganda izan da. Jokoz kanpoko posizioa eskatzen dute Luis Van Galen mutilek, baina Mejuto González jaunak epaileak ontzat eman du jokaldia. Talde zurigorriak honen bestez aurrea hartzen du markagailuan. Atletikek bat, Barcelona gut. Lehen zatiko 40. minutuan kontraeraso horretan baloi loratua Joseba Etxeberriarentzat, arean sartu da Kuko Ziganda bigarren zutoinerantz, baloi eske eta nik esango nuke hor baloiaren atzetik zegoela jokalari nafarra. Hor marrak, area txikiko marrak, aurreko errepikapenean hobeto ikusten da, aurreko txikiko marrak esaten diku baloia nun dagoen da Kuko Ziganda nun dagoen, ez? Eta hor askotan esan duguna da, ez? Joseba Etxeberriak behin eta berriro hori egin behar du. Bere abiadura hori aprobetxatu, eta bueno, olako baloiak ona sartze bali medizkiote, arriskoa sortzen dut, hemen hori garbi ikusi dugu. Kuko Zigandaren lehenengo gola da, aurtengo ligan. Lehenengo ala bigarrena Pedro Mari, zalantzorien neukere oraintxe bertan. Nik uste du lehenengo dela, ligan behintzat. Bestea, Sandoriaren aurka lortu zuen. Kuko Ziganda berak ikutu du, falta dirazi du Mejuto Gonzálezek. Bat eta huts markagailuan, hortxe duzu berriro ere gol hori errebekatuta, baloiaren atzetik Kuko Ziganda, baloiaren atzetik, ez zegoen jokoz kanpoko posizioan inolaz ere, eta asmatu egin du beraz Marrazainak. Marrazainari inon direnak esan dizkio Fernando Coutok, eta bestalde batetik Mejuto Gonzálezen inguruan ere Barcelonako 4 jokalari bildu dira,
protesta egitera. Nik uste dut hor dagoela. Nik uste pixka bat atxeratzeko dago, eta alata guztiz ere baloiaren lerro berean balima dago, nik uste gol da, eta nik uste dut ondo manda dagoela gola. Bat eta huts, konfirmatu dugu Piko zigandaren inguruan genukan zalantza hori eta arrazoia zenun Pedro Mari Goikoetxea. Piko zigandaren lehendabiziko gola izan delako ligan. Couto eta Joseba Etxeberriaren arteko borroka. Portugaldarra ez da kokiltzen den horietarikoa. Biak ere batu ditu. Ejuto Gonzálezek. Ez da ezertxo ere gertatu. 2 minutu besterik ez, lehen zati amaitzeko Atletikek bat, Barcelonako. Badudia Guerrerorentzat. Guerrero katzera, Iñigo Larrainzar. Zuzenean kanpora bidali du alboko sakea Barcelonarentzat. Golaren jokaldi horretan, Raizik erretzegoen Joseba Etxeberriarekin, deskolokatuta geratu da Barsaren defentsa hori. Eta egoera horretaz, ondo baino hobeto baliatu da Elgoibarkoa. Bere abiadura, ez da nik uste hori egin behar dela, ez? Atletikek ondo, pazientzia hondiakin jokatzen ari da, partiduan sartuta, utzik egin gabe, eta bera, Barsaren us bat aprobetxatu du, utza batez ere markaketa egiteko garaian, eta gero jokaldi ona egin du Joseba Etxeberriak, eta ondo bukatu Koko. Nik uste dut hori dela Atletiken partidua, eta presioa egite balin badu, eta alegintza balin bada baloi horiek lapurtzen lehen indun bezala, arresko gehiago sortuko du. Nadalek eskuin alderantz. Ferrer. Luis Errekirekin jogatu nahi zuen, Josu Urrutiak baloia kanpora bidali du. Hortxe Luis Van Gaal eta bere laguntzaileak. Ikusi egin behar orain bat eta utxegoarekin zer asmatzen duen entratzaile holandarrak, Luis Figo. Figok atzera, Ferrerrek erdiratu, urrundu egin du, oso ondo buruz Patxi Ferreirak. Joseba Etxeberriak sakonean, Tuko zigandarekin jogatzeko asmoa zuen Elgoibarkoak, baina hor abantaila osoa Fernando Couto zeukan. Pase hori behar den lekura egin balu, edota Kuko Zigandak beste alderako movimentoa egin izan balu, bakarrik edituko zen Nafarra. Baloiaz berri ere Couto. Ferrer. Alkizak moztu. Baloia azkenean kanpora alboko sakea. Bartzonarentzat. Arauzko denbora. Agortzear. Lehen zati honetakoa noski. Oraindik bigarren zati osoa izango dugu jokoan. Eta gauza bat argi dago Jonan. Ez dela aukera askoko partidu izango. Ez. Bi taldeak oso ondo dira defensa lanean. Hortarako atera dira ikusten dut, eta gero partidua bizka bate irikiko da biharrengo zatian, batez ere Barsak irikiko dulako partidua. Eta hor ikusi behar Atletiken nora erantzuten duen. Atletiken du aukera kontrasoa eta ateratzeko, ez? Baina, bueno, partidua hola dijoa, hola prestatuta dago. Nik uste dut partidua ondo dijoa, taktikoa dago partidua, gehiena. Eta, biharrengo zatiak erakusten digu, baina momentuz, Atleti ondo. Luis Figo. Luze Amorrek. Ferreirak moztu du, kontrolean joan egin zaio baloia, Sergi sartzen da ezkerraldetik, erdiratu Sergi, Figo buru! Gelditu egin du, Imanol Etxeberria. Horre ere jokaldi osoa, Ferreiraren eus bateatik etorri da. Hemen garbi dago, konzentrazio handiekin jokatu behar dela, eta gainera denbora hortuta dagoenean, baloiak urrutira bota, lehenengo zatia bukatu, eta gero biharrengo zatiari eutzi, ez? Gauzak ondo prestatu aldageletan, eta bestela olako gauza gertatzen gaina aurran daukan taldeak olako aukerak ez ditu askotan usten, no? Ez horixe. Oraintxe bertan amaitu da lehen zatia. Ez dago inolako aldaketarik bi taldeen aldetik. Pedro Mari Goikoetxea hasierako 11ako berak ditugu zelaian. Horrela da bai, eta guztiz okerrezpanago ez ditut hemen zenbaki zehatza, baina uste dut Kuko Zigandaren gaurko gola bere 110garrena dela ligan. Datu hori ere konfirmatu egin beharko dugu, eman zaio hasiera bigarren zatiari, Zelades eta Josu Urrutia borrokan. Urrundu egin du azkenean, Patxi Ferreirak. Golpe ere jaso du Ferreirak, baina jarraitzeko moduan izango da. Ferreira eta Figo.
Ferreirak urrundu. Zelades. Guillermo Amor. Sergi Luze Figorekin jokatuz, etzegoen jokoz kanpoko posizioan Luis Figo, baloia atzera Luis Enrikeri atzean geratu zaio. Bitxor Alkizak urrundu du. Baloia zuzenean kanpora alboko sakea Bartzelonarentzat. Ikusi egin behar nola plantatzen duen orain Norrioka bat eta hutseko honekin Luis Bangalek. Baina ematen du, bigarren zatia hasi eta berehala berdinketaren bila zelairatu direla jokalari kataluniarrak. Bai, hori jokaldiak eman du, ez? Baina nik ez dut uste gauza hondirik aldatuko. Neurri berdinean jarraituko du, posible baldin badu daukan taldeakin berdintzea taldea boskatu gabe. Eta bestela, gero Pinito gaurre joazten bezala, nik uste aldaketak etorriko direla, ez? Gainera, aulkia ikusi eta denak aurrelaria dira. Bai, Oscar, Giovanni, Zirik, Pitxi, eta bueno, horregatik nik uste den mantenduko dula alda neurrian amaikako hau, berdinketa lortze baldin badu, desorikarik ez daien sortu. Ferreirarentzat txartela. Txartel horia, Patxi Ferreirarentzat, Luis Figori eginiko sarrera horren ondorioz, eta gure kontuak gaizki ezbaldin badaude, Ferreiraren 3. aurtengo denboraldian. Luis Figo berak jarri du baloia jokoan, baina oraindik apuntatzen omen zebilen Mejuto González, eta berri hori jarri beharko du baloi hori jokoan Bartzelonak. Guillermo Amorren bitartez orain honetan. Ferrerrek erdiratu, Coutok ikutu. Erasoan jarraitzen du Bartzelonak, baloia atzera Luis Figok, Sergik erdiratu bigarren zutoinerantz, Luze Xamar, eta Ribaldok ezin izan du kontrolatu. Hemen Barça dagoen gauzarik onena da, partido lau alipei joa aulkia da, ez? Aulkiko edo atera eta jokalaria erreskutsua dira, kalidade handikoak. Eta gero, zelaian duen amaikako horrek aukera ematen dio, bat edo besteak enduta, moldatzea, ez? Bai Zelades, bai Luis Enrique, Ferrer, Sergi, hor jokalari asko daude, atzeko lan egiteko posibilia dutenak, eta desorek handi sortu gabe aurrelari bat ateratzea badauka. Espek Luze. Luis Enrique buruz igutu, Rivaldo. Buruz eraman du baloia brasildarrak. Ikutu ezagun zer egiten duen Ribaldok, baloia eskarralderantz, Figoren aurran dago Inigo Larrainzar. Portugaldarrak azkenean erdiratu egingo du, buruz, Ribaldok langa gainetik baloia kanpora bidali du brasildarrak. Horrelakoetan nekez utzu egiten du, Bai, berak normalean hori atea asmatzea izaten du, baina kanpora atera da, jokaldi ona, berak hasitakoa Figori eman, Figorek bere gauzarik onena erakutsi du jokaldi hortan, buruz-buruko jokaldi horiek oso ondo menperatzen dituela, eta erdiraketa hon bat eta aukera sortu dute, aukera hori utzi egin dute. Buruz moztu du Miguel Ángel Nadalek, berriroren zurigorre berreskuratu baloia, Guerrero ezkerraldera, Joseba Etxeberria jartu ingo du Elgoibarkoa, kanpora. Kanpora bidali du baloia, Joseba Etxeberriak. Bizi-bizi hasi da bigarren zati hau. Bai, Barçak iriki ingo du partidua poliki-poliki, minuto gaur joaztenean irikiko du partidua, eta Atletikek kontrarasoa jokatu behar du. Kontraraso horiek alegindu behar dute behin eta berriro Joseba Etxeberria aurkitzen, atzen baloi dutenak, eta aurkitzen balin dute, aresko asko sortuko dute, baina atzekoak beti kontu hondiakin jokatuz. Sergi, Luis Enriqueren jokatu zonek atzera, Guillermo Amorrentzat, sakonean Guillermo Amorrek Zelades atzera, Luis Enrique, kendu egin dio Bitxor Alkizak baloia Asturiarrari, Guerrero sakonean, Joseba Etxeberriarentzat etzegoen jokoz kanpoko posizioan Elgoibarkoa, ikus dezagun arean sartu da Joseba Etxeberria, bere aurrean Reisiger, denbora desiente galdu du hor, erdiratu egin du alata guztiz, Bitxor Alkizak jaso, oso ondo Bitxor Alkizak, eta barrura bidali du Bitxor Alkizak, laugarren minutuan, lasai, sekulako kalitatea erakutsi du jokaldi horretan. Alkizak eta bi eta utxekoa egin du, bigarren zatiko oraindik 5. minutua, bete ez denean. Sekulako gola egin du Alkizak, Atletikek 2, Barcelonak huts, lehen Kuko Zigandaren lehendabiziko gola izan da urtengo denboraldian, ligan esan nahi dugu, eta Bitxor Alkizaren inguruan ere, horixe bera, esan behar dugu, Gipuzkoarrak, ligako lehen gola egin baitu, sekulako gola egin du, benetan polita, eta
segulako kalitatea erakutsi du jokaldi horretan Bittor Alkizak. Kalitatea eta lasaitasuna. Lasaitasuna, kalitatea, eta gero itxaron momentu igonenea ikusi Atezainan non dagoen, eta ondo bukatu, ez? Ederra, benetan ederra gola. Atezainak ezin du iritsi baloi hortara, gauzak ondo egin ditu. Ez eta kontrasoa edo lehenago bukatu beharra izan Joseba Etxeberriak, baina azkenean ondo atera zaie batez ere Bittor izan kalitateatik. Benetan gol solagarria izan da, zuek esan bezala denboraldi honetako lehena. Ez da golegilea Kuko parkatu Bittor Alkiza, baina sekulako lana egiten du. Joan den denboraldian guztiz okerrez banago, 3 gol sartu zituen. Eta badirudi Bartzelonari gol honek kalte handia egin diola, Orain pase oso erreza utzi egin dute Kataluniarrak. Bai, nik uste min egingo diola. Hemen gertatzen dena aulkikoak ateatze bali ma asko sortuko dutela. Eta kontu handiakin jokatu behar. Partidua ez da erabaki. Naiz eta bita utzegon aurrean daun, Atletikek aurrean daukan taldeakin kontu ibili behar da. Osi momentutan aukera sortzen dute, eta horietako bat sartu dezke berriz ere partidua dago, ez? Entrenatzaile bate baino gehiago esaten du bita utzekoa oso emaitza arriskutsua izaten dela. Bai, batez ere hori bita utzi irabazten dana eginda dola ematen du. Eta gero gutxien usten denean etortzen da gola aurka, eta horrek partio oso aldatu egiten du. Gogoratu, Konpostela eta Barzaren arteko norgeoka urtengo denboraldikoa. Galtzen ari zela talde Kataluniarra, 2-0 emaitzarekin, eta azkenean berdinketa lortu egin zuen. Bai, hori da, ez? Kalidade handia dagoenean, kontu handiek jokatu behar da. 2-0ekin ez dago, egoterik ziur partidua irabazita dagoenean. Nik usten dut hain neurri berdinan jarraitu, eta Atletikek bere aukerak aprobetxatu behar ditu. Zergatik, aukera aukikutulako bandikan, hori dudarik gabe. Kementxu Julen Guerrero, Raiz Igarrekin hor borrokan, falta dirazi du Mejuto González Asturiarrak. 2-0, tentsio bera mantendu behar du, partidua amaitu arte, azken segundura arte, talde zurigorriak. Nadalek eskuinalderantz, Ferrerrek, Figorekin jokatu nahi zuen, baina jogozkanboko posizioan zegoen, jokalari Portugaldarra, hortxe Luis Van Gaal, zerbait asmatu beharko du entrenatzaile Holandarrak, Oskar Giovanni Ziric eta Pizzi daude aulkian. Behin bakarrik jogozkanboko posizioan erori da Atleti taldea, 6 bider berriz Barcelona, datu esanguratsua. Bai, horrek esan nahi du, bat jogozkanpoko lerrori eutsi egiten diola, jokaldi horri eta ondo egiten ari dela. Aresko hondikin, baina nik usten dut orain bezala, aurreko jokaldean ikusten bezala gauza ondo egin. Luis Enrique, Asturiarrak luze, Roberto Ríos eta Figo, lehenago iritsi da Portugaletekoa. Alboko sakea Atletikentzat, txaloak Roberto Ríos entzat. Bai, hauek mantendu behar dutuen ekipoa. Horre egiten duten iruko hori Alkorta, Ferreira eta Riosek eta bere aurrean jokatzen duen Urrutiak lan asko editzen zaio eta lan ona egite balin dute, ez dugu zango partidera zita dukateni, baina horien lana garrantzitsu izango da. Baloia berriro ere kanpora. Kataluniarrek jarraituko dute baloiaren jabetzaz. 2-0 markagailuan. Hortxe da Joseba Etxeberria. Sergik kendu dio baloia Luis Figo. Figo Zeladesi, eskuinalderantzonek, Ferrerrek ezin izan du erdiratu, aurrean topatu duelako Aitor Larrazabal. Berriro baloia Ferrerrentzat, Loiukoak falta egin dio. Eta horrela adierazi du Mejuto Gonzálezek. Kontu hondiak inoain, bai Couto, bai Nadal, gora jongo dia, Luis Enrique oso ondo joten da buruz, Rivaldo bera ere bai. Nik usten dut Sergik ateratze bali madua, bueno, eta lako, beraz da erdiratzaile ona, eta Figoke alderantziz erdiratze bali madua, arrisko gehiago zertuko. Hortxe, baloiaren inguruan Luis Figo eta Sergi, baloia kokatu duena Luis Figo izan da. Beraz ematen du Portugaldarrak aterako duela. Ordoa Figo, bera jarri du baloia jokoan, Couto, kanpora. Ateko sake izango da. Rarra izan da, bai Luis Enrique eta bai Couto jondiria baloia mila, eta Atletiko jokalariek ez direla azaldu, ez? Hori ezin du izan Atezainarena, baloi indartzua dijoa eta berari ez dio denborarik ematen baloi hortara ateratzeko, ez? Eta hor markaketa horiek ondo finkatu behar dira.
Etxeberriak jarriko du baloia jokoan. Era bat lasai. Luze bidali du, ohi duen bezalaxe. Nadalek moztu. Zurigorriek berreskuratu dute. Arrozabale gatzera Roberto Ríos. Riosek sakonean Joseba Etxeberriari. Honek luz eskuinalderantz, antxe da Inigo Larraizar. Baloi atzean geratu zaio, baina Nafarra kontrolatu egin du azkenean. Julen Guerrero erdiratu, Nadalek urrundu du. Roberto Ríos, boteretsu. Josu Urrutia. Urrutia eta Ferrer. Legeitxarrak luze jokatu nahi zuen ezkerraldetik. Ferrerrak moztu, baloia ganpora alboko sakea Zurigorrientzat. Josu Urrutia erori eginda pase hori ematerakoan, eta Luis Fernández berak heldu eta zutitu du. Joseba Etxeberria. Bere inguruan Raiziger. Elgoi Barkoak erdiratu. Fernando Coutok moztu. Nadal. Ferrer. Baloia Nadalentzat. Angel Nadalek jarraitzen du, gainditu egin du. Kubo Zigandaren sarrera. Amorri kendu egin dio Bitxor Alkizak. Kementxu jarraitzen dute Zurigorriek. Hori da partidua, presio hori egin behar dute. Lehenengo zatian ezin izan dute hori egin eta bigarrengoan hobeto ari dira. Eta gainera emaitzak ematen duen indarra ikusita, posible dute hori egitea. Eskuinaldetik sartzen da Ferreira. Baloia kornerrera bidali du. Zertik. Ez da aukera bat izango du hor. Atletikek. Bigarren zatiko lehendabiziko kornerra. Barcelona sarritan etorri da lider moduan Samamesera, eta hori gertatu den kasuetan, bitan Barcelonak irabazi du, 3 aldiz berdinketa izan da eta 9 aldiz galdu. Garrido Guerrerok, baloia arean, Bitxor Alkizak jaurti. Zertik urrundu, Larrazabal. Baloia kanpora bidali du Aitor Larrazabalek, bere ala egingo du Pedro Mari, bere lehendabiziko aldaketa Luis Van Gaal. Zelairatzeko prest, Juan Antonio Pizzi. Nadal, gertzen. Arriskatu egin behar du, atzelari bat kendu. Pizzi, zelaira. Eta ea orain, nor kokatzen duen, horratzean, Luis Van Gaal. A ber, nola kokatzen dira, no? Ez? Hemen dator Luis Van Gaalen revoluzia hola atortzen da, ez? Aldaketa bat egiten dunean, orduan dana puskatu egiten da, nik uste mantendu ingo dula, ez? Atzean bat ipini beharrean ingo da, lauko lerro batekin jokatu, horrek arrisku gehiago hartzea hartu beharko du Barsak, baina bueno, erasoan ere jokalari gehiago dauka, ez? Eta hor Atletikek markaketak ondo finkatu beharko ditu berriro. Figo kikutu, ezkarratik sartzen da Sergi, erdiratu Sergi, Imanol Etxeberriak ederki harrapatu du baloia, oso seguru. Hugo Zigandak buruz. Pazientzi gehiago uki behar du berak, badaki azkar jokatu behar duela Barsari, azkar jokatu behar duela, baina ateain behar du taldeak, nik usten dut denbora pixka bat hartu behar duela berak balioik ateratzeko, baina bestela ondo. Sergi, erdiratu Sergi, Roberto Ríos sekurrundu. Coutok buruz aurrerantza, beste horren beste Josu Urrutia, Hugo Ziganda baloi horren atzetik. Abanta Josua Fernando Coutorentzat. Zespe Coutori bueltatu nahi izan dio benetan arriskutsua. Atezain Holandarrak egin duena, ez du faltarik ikusi Mejuto Gonzálezek. Samameseko publikoaren presio horrek ez du ezertarako balio izan. Figoren aurrean Inigo Larraizar. Gainditu egin du Portugaldarrak Nafarra, erdiratu Luis Figok. Aitor Larrazabalek urrundu du. Bitxor Alkiza. Berriore baloiaz, Barcelona. Ez dute elkar konpondu hor Amor eta Ferrerrek. Eta gaizki orain Raiziger baloia zuzenean kanpora bidaliz. Bieta utzi galtzen eta era bat urduri gainera Luis Van Gaalen mutilak eta baita Luis Van Gaal bera ere. Normala da, ez, urduri gotea. Nik uste hemen oain ingo dula Luis Fernandezek zelai erdian beste jokalari bat atera. Nik uste dut zelai erdia dominatu eta zelai erdi horrek ematen izkien baloiak gero askar jokatu goia, ez? Ia Barça arrisko baten jokatzen ari da eta Joseba Etxeberrientzako partida purposa epini da, ez? Bere abiodoarentzako.
Bigarren zatiko 15. minutuan Atletikek 2 Barcelonak huts, eta hor aulkian ikusi dugu Luis Fernandezekin hitz egiten. Txomi Nagore. Hortxe duzu hain zuen ere, Txomi Nagorerekin hitz eginez. Luis Fernandez azken aginduak ematen eta badirudi bere egingo duela aldaketa zuri-gorrien entrenatzaileak. Bai, nik ustean dut goiko jokalari bat kenduko dula, nire ustez. Kuko izan leke kenduko duena, zelaiari aurrutiaren ondoan Nagore ipini eta Guerrero pixka bat aurrera gogota, ez? Da, Guerreroen lasaitasunak inda kalidea egin, bai Joseba Etxeberria nire abiadura aprobetxatu. Amorrek Luis Enriqueren bila, baloia Imanol Etxeberriarentzat. Luze bidali du, atezainak, Couto eta Joseba Etxeberria, Portugaldarra nagusi jauzi horretan, Amor, zuzenean kanpora, eta oraintxe zelairatuko du Txomi Nagore Luis Fernandez. Guerrero kentzen, no? Nahiko asarre, baina, bueno. Julen Guerrero en ordez. Bai. Uste nuen aurrekoak kenduko zuela, eta Julen Guerrero aprobetxatu bere kalidadea. Baina, bueno, bera nahi izan du zelaierria indar ipini, eta Julen ondikan igual ez dago sasoi betean, eta indar gehiago mazela erdiari, eta mantendu goian bai Kuko eta bai Joseba Etxeberria. Gainera, badakizue Guerrero 2 hilabetetan geldi egon dela, eta hauxe da jokatzen duen 3. partidua, ez osorik, baina behintzat aritu den 3. partidua, eta atzenaldi ezaio gaizki etorriko. Joseba Etxeberriak atzera, Aitor Larrazabalek erdiratu, luze. Albotik aterako da baloi hori. Baloia Kataluniarrentzat. Zertik egingo du alboko sakea. Luze, ederki moztu du Inigo Larraintzarrek. Txomi Nagore jaurti. Armailetara. Ausarta, badaki jaurtik eta hona daukala, eta ausarta saltzen da. Isma Urzaiz ere hurbildu da orain, Luis Fernandezen gana. Berehala aldatuko du Luis Fernandezek. Tuterakoa, berehala jarriko du jokoan. Benetan Ismael Urzaizen kasua arraroa da. Joan den igandean Mallorcan errenka erretiratu zen, eta gaur badirudi erabat sendatuta dagoela, bestela Luis Fernandezek ez luke azken minutu hauetan arriskatu nahi izango, ezta? Urrundu egin du Patxi Ferreirak, Zigandak buruz, baloia Ribaldori eman dio. Eskuinalderantz Ferreren aurrean Aitor Larrazabal. Ferrer jarraitzen du, osondo itxi dio bidea Loiukoak, baina ala eta guztiz, kornerra izango da Barcelonaren alde. Barçaren lehenengo kornerra. Luis Figok aterako du bazterretik, Coutok buruz, kanpora pitzi zen. Goian min egiten dute, goitik ikusten baloi guztietan, ez balimada atezaina ateratzen, min egiten dute. Hor markak eta zuzenagoak eta gogorragoak batez ere egin beharko ditu Atletikek. Imanol Etxeberriak jarriko du baloia jokoan. Ikusi duzu errepikatuta, gizon horren, pitziren errematea, kanpora. Indartxu, Patxi Ferreira, Coutok buruz moztu. Nagorek buruz, Joseba Etxeberriari. Elgoi barkoa baloiaz, atzera Josu Urrutia, baditu hormetroak legeitarrak. Sakonean, Joseba Etxeberriari, ezin izan du erdiratu. Elgoi barkoak, azkar ibili da. Sergi, kornerra, zuri-gorrientzat. Eta kornerra atera aurretik egingo du, edo egin nahi du aldaketa Luis Fernandezek. Zigandaren ordez, zelairatuko da. Iruditan ikusten dugu, abiadura aprobetxatuz, Joseba Etxeberriarena min egiten dut, hori da. Hori, behin eta berriro hori egin behar dute.
indarrak alditu momentuan, egin behar du, indarra baditu, eta nik uste dut Peñita berriro alegindu behar dula, olako jokaldiak egiten. Jendearen txalo artean, badoa aldageletarantz, Tuko Ziganda, eta jokalariaren txaloak orain, Samameseko publikoari. Zelairatzen den gizona, Isma Urzaiz. Hortxe jadan ikarean, Roberto Riosen inguruan. Ikus dezagon, Joseba Etxeberria gatera du, Urzaiz. Aitor Larrazabalek ezin izan du ondoren errematerik egin. Barcelonako jokalaria Kontrarasora, Zeladesek Ribaldori. Ezkerraldetik sartzen da Luis Figo, beraurrean du Inigo Larraintzar. Portugaldarra jaurti. Baloia zuzenean, Imanol Etxeberriaren eskuetara. Aurreko burukada horretan, parkatu Joanan, Ismael Urzaizek ez du ondoio baloia, badirudi sudurrarekin edo Espainekin jo duela, eta ondorengo minutuetan hor ikusi dugu sudurra ikutzen eta badirudi min desente hartu duela. Eta gero horreko jokaldian Figoren jaurtiketa ikusi dugu, eta nik uste dut ja partidua falta dira 25 minutu haueko hola izango dirala, ez? Batea eta bestea, arreskoak egongo dira bai are batean da bai bestean, da nik uste dut gehien asmatzen duna golak egin ditu. Bai Barsak eta bai Atletike, batez ere Atletike Kontrarasoan aukerak izango ditu gol gehiago egiteko. Bueno, Giovanni zelairatuko du. Luis Bangalek. Amorrek ezkerraldera. Raiziger. Guillermo Amor. Osondo, Josu Urrutia. Erni bili da baloia sakonan Joseba Etxeberriarentzat. Elgoibarkoak ederki eraman du baloia aurrerantza. Baloi eske Urzaiz, berarekin jugatu nahi zuen. Etxeberriak, baina Fernando Coutok moztu du. Luis Figo. Amor. Amorrak eskuinaldera, Luis Enrique. Kementxu sartu da hor. Aitor Larrazabal, baloia kanpora bidaliz. Aserre Luis Enrique, okerraz banago bere taldekideren. Zeladesen ordez, Giovanni. Eta oraintxe bertan, Giovanni Zeladesen ordez. Aldaketa honek arrisko gehiago dauka, ez? Luis Enrique pixka bat atzeratuko dut, eta Giovanni ipiniko da gorago. Bazaki Rivaldoren inguruan, Opitzeren inguruan, baina bai behoien atzean eta zelai erdi hortatik gora iritsiz. Riosek buruz. Ribaldok atzera, Ferrer. Riosek moztu berriz. Baloia azkenean Ferrerrentzat. Erdiratu Xavi Ferrerrek. Osta, urrundu alizan du baloi hori. Roberto Riosek. Zurigorrien Kontrarasoa orain. Bitor Ralkiza. Gainditu egin du Sergi. Gelditu egin behar izan du. Baloia Txomin Nagorerentzat. Honek eskuinaldera. Antxe da. Inigo Larraintzar baloi eske. Area barnean Etxeberria. Eta Urzaiz. Couto kurrundu. Joseba Etxeberria. Bera aurrean. Ferrer. Bitor Ralkiza. Atzera Aitor Larrazabal. Erdirak eta ez da bater hona izan. Couto kurrundu, Amor, Giovanni. Josu Urrutia berreskuratu berriro ere. Bere taldekideak bezala segulako norriauk egiten ari da Josu Urrutia hor zelai erdian. Nagore, gainditu egin du Sergi, baloia eskuinaldera, Larraizarra jaurti, kanpora. Baina ondo Atletik, baloia ondo erabiliz. Barsak ezin du, baloia nantzetik handabil, horren mine egiten dio. Eta gaina oin zelaian dagoen taldeari gehiago, ez? Danak erasoari begira dira eta defensako lana egiteko inorrez dago. Eta bai Raizigerre, bai Coutok, bai Amorrek hor arazoak izango dituzte. Luis Enrique. Figorekin jokatu du, baloia berriro Luis Enriquerentzat. Zin izan du moztu Josu Urrutiak. Amor. Ezkerralderantz Antxe da Raiziger. Berriro Sergi, Amor. Amor berak jarraitzen du eskuinaldean du Luis Figo, Portugaldarrak jaso. Erdiratu Luis Figo, Roberto Ríos egurrundu. Amorrek moztu. Alkiza. Aitor Larrazabal, loiukoak luze. Abantaio hor Fernando Coutorentzat. Amorrek ezkerraldera, Raiziger. Rivaldo.
Gainditu egin du Nagoreren sarrera, Rivaldo Jaurti, kanpora. Azerre, area barnean zaudenak. Bitzi, Giovanni. Eta gaina leku hartuta zauden. Jokalarien bizkarak hartuta, erdiraketaren sai, eta bera, bueno, horre egin duna berak erdiraketa hori prestatu, aber atezaina ateratzen zen pixka bat, eta gero jaurtiketa egin, baina oso saia hori ondo ateratzea. Baina aldatu egin du, ez? Giovanni atera denetik pixka bat talde aldatu egin da. Oain ikusten egana da, atzean jokatzen dute Couto eta Reiziger batez ere, eta gehiago Ferrer, Sergi baino, Sergi askatasun gehiago dauka. Amor eta Zelades erdian jokatzen dute, eta gero Rivaldo ezkerrean, Giovanni erdian da Figo eskubian, eta Pizzi goian, ez? Hola dira jokatzen da. Guillermo Amor. Ferrer. Ferrerrek ezkerra aldera, antxe da Fernando Couto. Bere tokian, jokalari zuri-gorriak. Luis Figo. Portugaldarrak jarraitzen du. Luizerrekeren jokatu nahi zuen, baina berandu xamarribili da hor. Luis Figo, Alkorta. Motzean Nagore, espinaldekin sartzen da Iñigo Larraizar. Area inguruan Joseba Etxeberria eta Isma Urzaiz. Nagore ara barnean erdiratu Urzaiz, hirugarrena! Sartu du Isma Urzaizek. Atletikentzat, Contreras horretan, bigarren zatiko 27. minutuan. Azer nolako jaia daukagun Samamesen jaun-andreok. 3-1. Azken aldiz, Atletikek 3 gol sartu zion Barcelonari. 88-89 denboraldian. Orduan, 3-2 irabazi zion Atletikek Barcelonari gaur 3-1 irabazten. Ari zaio talde kataluniarrari Luis Fernandezen taldea. Jokaldi ederra, kontrasora atera, Larraizar oso ondo, eta gero erdiraketa nola ikusten duen begiratu, itxaron aurrelari movimentoa, ikusi du Urzaiz lehenengo zutoinera hasi dela joaten, eta era bota eta besteak barrura sartu, ez? Egia da, Urzaizek sartu inbertzen dula hori barrura, baina golerdia baino gehiago Larraizaren pasean da, ez? Lehenengo burua jaso, ikusi, eta gero berari eman pasea. Isma Urzaizen bigarren gola urtengo denboraldian. Ez dago gaizki, hilabete inguruan, sudurretik operatuta, egon dela kontutan hartuta. Sekulako jaia, Pedro Mari, Samameseko armailetan. Bai. Gente mordoa saltoka ari da. Atleti oiukatzen. Eta gaurko partiduan ikuste futbolzaleek luzaroan gogoratuko dutela. Batzuk atletizaleek onerako eta Barcelonakoek txarrerako noski. Eta gustora egongo direnak, Real Madridekoak eta Zeltakoak izango dira. Jau Irureta eta Barne. Bai, normala da, ez? Oin dela 15 puntura zeuden eta gaur hemen galduta puntu batera gelditzen da Real Madrid eta Zelta bera ere bai, eta nik usten dut posik egoteko modukoa dirala. Eta berehala, hirugarren aldaketa egingo du Luis Fernández, Javi González deitu dio. Imanol Etxeberria garrabatu du baloi hori. Javi Gonzálezekin hitz egiten oraintxe bertan Luis Fernández. Hortxe duzue, zuen pantailetan. Markagailuan 3-8, gustora. Jupp Heynckes, gustora, Jabo Irureta. Biak ere hemen entrenatzaile izandakoa. Oso ondo Joseba Etxeberria, Couto gurrundu du, Etxeberria jaurti, eta Coutoren erretxaz hori zuzenean kanpora kornerra izango da. Hemen Atletik pixkat buruak jokatzea limadu sekulako gozaparra datorri lehike, Eta txartel horia Fernando Coutoren zat protesta egiteagatik. Aserretu egita Portugaldarra marrazainarekin. Eta Mejuto Gonzálezek ez dio txartel horia bargatu. Normala da, ez? Azarratu, eta gizenekin azartu behar zuen. Bere atzean Ferrer zion jokoskan poko jokaldi hori dana puskatzen, eta zion jokoskaporik, ez? Lehen esaten nahi nintzen da hori da, ez? Atletik buru bizkatekin jokatzea balin badut, atea aurrean asmatzea balin badute, ba, bueno, segulako gozaparra. Joseba Etxeberriaren zat atzeden aldia eta Javi González zelaira. Javi González zelaira, ikus ezazue, entzun, itzazue hobesan da, Samameseko publikoaren txaloak sekulako norgeok egin du Joseba Etxeberriak, ez du golik egin, baina golen jokaldi horietan sekulako garrantzi. Bai, eta bera puskatu du partidua. Bera zaukan gaurko partidaren kakoa, bere abiadurakin,
eta nik ustean dut bera puskatu duela partidua. Gauza oso onak egin ditu, golak eman ditu, eta nik ustean dut sekulako partidua egin duela. Naiz eta golik ez hartu, berak puskatu du eta berak erabaki du partidua. Zelairatu da Javi González, 4 gol, gogoratu orain arte. Arratxan dagoela ematen du, eta gogoratu zorrotzakoa dela pitxitxia, talde zuri-gorrian. Berak atera du kornerra, baloiaren bila Aitor Larrazabal. Ezin izan du hor, errematerik egin Patxi Ferreirak. Bigarren zatiko, 31. minutuan, markagailuan, Atletikek 3, Barcelonak 0. Ferrer, Reisiger, luze Reisigerrek, moztu egin du buruz, Patxi Ferreirak, Josu Urrutia, Javi González, ezkerraldean du, Aitor Larrazabal, Javi González jarraitzen du, oraintxe jasotzen du baloia, Loiukoak erdiratu, Isma Urzaizen bila, moztu Koutok, baloia berriare zuri-gorrientzat, Larrainzar, Urzaiz, Koutok aurre hartu dio, Amor, Luis Figo, bere inguruan Txomin Agora, Portugaldarrak ederki gainditu du Nafarra. Eta jendea dirudienez Pedro Mari ez da 3 eta 0 honekin konformatzen eta beste bat eskatzen du. Bai, beste bat eskatzen ari dira atletizaleak. Orain Javi Gonzálezek pasea eman nahi izan dio Ismael Urzaizi, baina hau ez egoen Javi Gonzálezi begira eta horregatik baloiak bere orpoan jo du. Baina lehen jendea beste bat eskatzen duenean, ezke ikusi egiten da beste bat sartzeko posibilia badagoela, Bai, Bartzelona erabat jota dago, Bai, jota, eta gainera zelai erdia pasatzen danean baloia kontrolatuta, arriskoa sortzeko posibilitatea. Hor gertatzen dena bain igual pixka bat, Joseba Etxeberria falta, abiadura hori falta dute, baina Javi Gonzálezek min asko egin daike, Ez dakit zer nolako ondorioak aterako dituen Luis Van Gaalek gaurko partidu honetatik. Baina egoera latza benetan, entrenatzaile holandarra, gaur egun bizitzen ari dena. Bai, ez du asmatzen. Nik ustean dut talde honek asko sobetu jokatu behar duela. Hemen gertatzen dena da, entrenatzaileak nahi duen gauza bat eta jokalariak ezin dutela asmatu eta abar, partiduak pasatzen nahi diala eta zuen abantaila osoa galdu, osoa ez, baina gehien egia dena galdu dutela eta gainera taldea oso gezki ikusten dela, ez. Nik ustean dut gaurko maitzaren gauzari txarna, gaurko partidoen txarna ez dela emaitza bakarrik, bezik eta itxura dela, aspaldiko honetan, itxura berdina saltzen nahi dira. Bere sistema horrekin jokatu nahi du Luis Van Gaalek eta behar bada hausnarketaren bat ere egin beharko luke entrenatzaile holandarrak. Esperimentuekin jarraitzen du, baina kontuz, aukera Aitor Larrazabalentzat Loiukoa jaurti, bitan pentsatu gabe, baloi eske zuen Txomin Agora eskuinaldean. Baina jokaldi amaitzea erabaki du Larrazabalek, gogor jaurti arrasean. Atesaina desesperatuta dago, Etorri zizkien baloi guztiak, onkanpora joan dira barrura, eta ez da aukerarik izan gelditzeko ere, Baloia pasatzen utzi du Patxi Ferreirak. Ailegatu egin da baloi horretara Juan Antonio Pizzi. Baina ez du jarraitzerik izan. Konfiantza gehiago izan du hor Patxi Ferreirak. Eskerra Bartzelonakoak ez dabiltzan gaur gauza handiak egiteko. Ez, aspaldi hontan ez dabiltza, ez gaur bakarrik aspaldi hontan, baina aldata guztiz ere gaur lehenengo zatia nahiko ondo hasi dute eta lan ona egin dute, jokoa baino gehiago lan ona, ez defensako lan ona egin dute. Baina gola hartu duenetik aurrea sekulako desoreka sortu da, bigarren zatia behaiek eduki dute aukerarik onena Ribaldok eduki aukera hori. Ez dute asmatu eta gero Atletikek min egin dio. Eta egia da Atletikek partido ona egin duela, o egiten ari dela. Itzen baten etxarra Javi Gonzálezen asmo hori, baina Barçakoek berreskuratu dute. Javi González, baloia atzera, arriskutsua benetan. Manol Etxeberriak aurreraino, Koutok buruz moztu, Josu Urrutia. Urzaiz, baloia atzera, Larrainzar. Nio Larrainzarrek luze jokatu nahi zuen eskerralderantz.
Javi González, Nagore, Javi González, bere inguruan, Raiziger, Javi González jarraitzen du, Ferrerrengan jodu baloiak, Larrazabalek, jaurti eta kanpora. Bestaldean baloi eskerizma Urzaiz, Bakarrik zegoen, baina bueno, bera jaurtitzea gaina emaitza honekin ikusten dut alegindu behar dela bakoitzakola egiten, ez? Eta jendeari, pixka bat, espektakulo pixka bat ematen. Ziric, Rivaldoren ordez. Beste aldaketa bat, Barcelonan. Baina, bueno, ez dakit alperrikeko izan leke aldaketa, ez? Nik uste dut atzenaldi bat emateko Rivaldori. Segun gutxi barru, lau partido jokatu ditu eta normalean nekean nabaritu behar du, ez? Eta atzena eman ja erabakita da partidua eta atzena hartu. Baloia eskarranderantz, Luis Figo. Amor. Ferrerrek jasoko du. Bitxor Alkizaren jo du baloia, konek buruz. Ederki eraman du baloia Bitxor Alkizak. Eta Aitor Larrazabalek aurreraino, baina zuzenean kanpora. Hogeita hamaseigarren minutuan bigarren zati honetan, markagailuan Atletikek 3, Barcelonak 1. Iñigo Larraizarrek jaso du baloia. Javi González, honek atzerantz, baina ez da oso fine bili hor Zorrozakoa, pitziri utzi dio, honek jaurti, kanpora. Era bat porrot eginda dago, talde Kataluniarra. Eta bakoitza beraldetik dabil, gola ematen nahian. Nik uste bakoitzak bere burua salbatzen duen edo zerbait egiten duen, gol emate egiten duen, zergatik momentu enten taldea puskatuta dago, bai atzean da bai aurrean, eta bakoitza bere lana egitera dijoa, eta atzekoak alegin du, gol gehiago sartzen da aurrekoa, alegin du bakoitzako la egiten duen, eta pixka bat bere burua salbatu, eta hori pentsatze balina dute, ondik eta okerra. Zerrik eskuin alderan, Ferrerrek jaso. Ziric. Ezin izan du gain ditu Aitor Larrazabal. Sendo loiukoa. Raiziger. Baloia aurrerantz. Roberto Riosek buruz moztu. Larraintzar. Luz eskuin aldetik Javi González jasoko du baloi hori. Baloia gainera ez du alboko marra gain ditu, Javi González jarraitzen du, bere inguruan zerki erdiratu Javi Gonzálezek. Baina ordurako nahiko atzueraturik zebilen oraindik Isma Urzaiz. Bai, etxoen pentsatzen erdiratu zuenik edo indarra falta zaio momentu horretan, ez? Eta nik usten dut hori dena maitzak egiten du. Iruta utzekoak egin, jendea relajatu egiten du. Zelai erditik aurrera batez ere, zelai erdikoak eta atzekoak oso lan egiten ari dira eta hor mantentzen du bere taldea goian eta goikoa gauza politak egiten ahalegindu behar dute, emaitz honek hori eskatzen duelako, jendearen aurrean pixka bat saldu behar dute, gauza honak eta jendea postu ez, alaitu. Ferrer. Aurreraino. Rafael Kortak moztu du buruz oso ondo. Urzaiz. Zuterakoa jarraitzen du, baloia eskuin alderantz. Txaloak Isma Urzaizentzat, Nagorek atzera. Iñigo Larraintzar. Ferreira. Luze, eskar alderantz. Aitor Larrazabalik iratu zaio baloi hori hor bertan. Barruraino sartuko da, loikoa erdiratu. Jespet, harrapatu du Isma Urzaizen aurrean. Bueno, gutxien esatezainak baloia gelditu du, baina berez ere baloia arriskutsua, Lehenengo zutoinera baloi hona sartu du Larrazabalek, eta berriro ere golituko aukera. Patxi Ferreirak moztu du. Ferreira berak jarraitzen du. Baloia eskar alderantz. Larrazabal. Javi González. Osondo Zorrozakoa. Zerdik falta egin dio, eta horrela adierazi du Mejuto Gonzálezek. Dena ateratzen ez Atletik, Zen moral da zein darremateun emaitzak eta gauza kondo egindakoan gustu ematen du, ikustea eta dena. Nekatu ere gutxiago egingo dira gaur jokalariak. Bai, normala da, Barça
Sekulako porrota, sekulako nekea, bai nekez fisikoa eta bai psikikoa zergatik min egingo dio, ez lehenkoko maitza bakarri, baizik eta honek ere bai, eta itxura kaskar honek, ez? Sekula, partioan egon dira 5-10 minutu ematezen partioa kontrolatuta zuela, baina arrisko handiri sortu gabe, eta gero bigarrengo zatia gehiena Atletikaren menpe. Egia esan, Bartzelonak orain arteko minutu guztietan, eta bukatzeko oso gutxi falta da, gol aukera bakar bat izan du. Rivaldoren buruka da. Bueno, eta txarrena Roberto Riosi epailak atera dion, txartel horia, 5. baita, eta datorren igandean, Sardineron ez du jogatzerik izango. Gutxienez, ea Carlos García ordurako sendatuta dagoen. Bai, edo orduan taldea ez da buskatuko, eta berdin jokatzeko aukera izango du. Baina, bueno, normala zen, faltain beharra zaukan, arrisko hundirik hartu gabe, ostika hundirik eman gabe, baina bai falta, eta txartela ikusi behar izan du. Ez da, gauzari txarna ere, eta igual prestatuta ere bai, zergatik gero, San Mamesea datorren taldea Real Madrid da, eta bueno, igual garrantzitsuagoa Real Madrid aurka egotea Roberto Ríos Santanderren egotea baino, eta bueno, hori danak aztertu behar izaten dira. Dena den, partidu guztietan 3 puntu da diokoan, Bai, 3 puntu dira diokoan, baina bueno, askotan zailagoak izenez, Real Madridko partioak izaten dira, ez? Eta nik uste dut horregatik gane izan lekela. Ez dut esaten nahi egin du nik, baina bueno, hori ere hor aidean gelditzen dala. Ez, nahi egiteko asko txotxaron du, Bai, horregatik, bueno. Jokoa jarraitzen utzi du hor Mejuto Gonzálezek, ondoren bitatu du falta, lehen dabizikoan abotailearen legea aplikatu du. Rafael Kortaperak, jarriko du baloia jokoan. Sendo ibili dira gaur, atzean jokalari zuri-gorriak. Bai, partidu hona. Taldeak oso partidu hona egin du, ez? Eta bizka partidua puskatu duena Joseba Etxeberria izan da. Baina mantendu duna taldea atzeko jokalariak izan dira, ez? Da gero horre zelai erdian jokatu dutenak, ez? Bai, Bitxonak Izak eta Urrutiak sekulako partidu egin dute. Iñigo Larrainzar, baloi horrek ez du alboko marra gain ditu. Nahorek Javi Gonzálezi. Honek atzerantz, bazuen horra aukerarik Josu Urrutiarekin jokatzeko, baina atzerantz bidali du baloia, Ziric, baloi eske Luis Figo, moztu eta desbideratu egin du baloia Patxi Ferreirak. Baloia kornerrera, 2 minutu besterik ez, Norriok amaitzeko, Atletikek 3, Barcelonako. Orain helburua argi dago, golik ez jasotzea. Partidua irabazita baitago. Bitan pentsatu gabe urrundu du hor Nahorek. Raiziger. Baloia aurreraino arearantz. Jobanik buruz igutu. Zelairatu denetik ez dugu iaia jokoan ikusi Jobani. Ez oso gutxi sartua jokoan, aukerarik ez, baloion bat jokatzeko. Eta beti baloiaren atzetik ez. Momento txarrenean ez hartu da bera, taldea galtzen izala, bite hor galtzen izala, eta nik usten dut horrek markatu egiten dula bat, ez. Baina ala eta guztiz ere nik usten dut Barsak zerbait gehiago erakutsi behartzea. Jokoz geizki balima dago, gutxienez, gogoz, indarrez, eta beste neurri bat erakutsi behar zuen, baina garbi dago jokalari hauekin indar hori eta gogo hori ez dutela aterako, ez. Kalidadea bai, baina Atletik egipini dion gogoa eta indar hori ez. Ez, baloiaz. Luze Holandarrak. Roberto Ríos. Bultza egin du Portugaletekoa Jobanik. Eta falta dela du Mejuto Gonzálezek. Epaileak ere ez du arazo gehiagirik izan, Norriauka honetan. Ez. Ondo egon da. Zalantza bat behar bada lehen zatiko jokaldi hori. Penaltia zen ala ez, Joseba Etxeberriari Fernando Coutok egin diona. Nik ustean da, ez dagoa zalantzari gainera jendea ez dela gogoratuko 3 eta gutxekorekin gutxiago. Jokaldi horrekin, ez. Eta Barsak, ondik ez du bukatu astea, baina Madrid irabazita gero jokatu ditun guztiak galdu egin ditu. Eta ikusiko dugu, haber ze gertatzen den igandean.
krisialdi latza benetan. Talde Kataluniarra bizitzen ari dena, ez du horrelakorik onartu nahi, Luis Van Gaalek. Baina argi dago, zerbait gertatzen ari dela Bartzelonan. Europatik kanpo geratu, ez eta oraindik liga askori amaitu ez den. Gero gainera ikusten dena da, jokalera triste ikusten dira, ez? Ez daukate indarrik emaitza aurka dutenean emaitza horri buelta emateko. Hori garbi ikusten da, ez? Ikusten dut erori egiten dirala askar, ikusten dutela gainera gaizki jokatzen nahi diala eta partiduari buelta emateko posibilidadik ez dutela, eta utzi egiten diotela nari. Eta hori garbi ikusi da gaur ere. Bi eta utxekoa erabaki horra izan da benetan. Eta zer esanik ez, gero hiru eta utxekoarekin, orduan txamaitu da norri hau. Nagore, Alkiza, baloia Isma Urzaizentzat. Eutxi egiten du tuterakoak, Rolando Coutoren falta dira zedut Majuto Gonzálezek. Baloia jotzen du hor, Fernando Coutok, baina Isma Urzaizen hanka ere eramaten du. Arauzko denbora aspalditxa agorturik, minutu eta 40 segundu. Pasatxo, Arauzko denbora agortu denetik, Couto. Orain Urzaizen falta Fernando Coutori. Alaizte bukatuko du, ez? Errojoari begira jadanik. Bai, baloia luze jokatzen duenean gainera dagoen emaitza ikusita, nik uste den bukatu beharra daukala. Falkoan lasaiago. Astea ez da batere ona izan, talde zurigorriarentzat. Eta emaitza honekea bide honetik sartzen dituen berriro ere jokalari zurigorria. Guillermo Amorre jarri du baloia jokoan. Ferrer. Erdiratu, Ferreirak urrundu. Bitxor Alkiza, baloia Sergi jabetu da. Luis Figo. Erdiratu Figo, Roberto Ríos nagusi. Baloia urrundu. Rafael Korte iritsi eginda baloia horretara, baina ondoren irriste egin du. Roberto Ríos, Bitxor Alkiza. Osondo. Bitxor Alkiza hortxe da Roberto Ríos, atzetik etorrita, baloia eskuin alderantz. Txomi Nagore, bere aurrean Luis Figo. Nagore erdiratu ezker alderantz, luzegi. Hor behar bada zerbait gehiago ere egin zezaken. Isma Urzaizek. Zaila zen baloia arrabatzea, honen beste zamaitu da Norgegoka. Eta jokalariei Luis Fernandezek zelai erdira